Bueno, hementxe nago bertze etapa bat hasi gina, kasu honetan Irunberrin. Segitzen dugu Nafarroan. Bertze bosibilbide bat egiteko aukera, kasu honetan hemen ere eskuinan ikusten duzu, eskerrik asko nerekin egoteagatik, Xabi, zu Irunberrikoa zara. Bai, eta urte pila. hemendik da, recto dena? Ez, hemen bera, ez? Bai. Vale. Guain esplikatuko dugu hemen kurba eta zer moduz, edo zer egiten duen, porque uste dut polifatetikoa dela hau kirolean. Berak esplikatuko digu bere bizia pixkoa nolakoa den. Kasu honetan, ze ibilbide egiten ari gara, Xabi? Oraintxe bertan. Bueno, oraintxe bertan sartu gara irati trenaren ibilbidean, ez? Bia berdean. Vale. Eta bueno, gaur egingo dugun zatitxoa da Irunberritik Arroiaraino eta gero Ledearaino jarraitu. Vale, erran duzu hau dela irati trena, osea, pentsatu nahi dut hau bere garaian tren bat zela hemendikan pasatzen zena, ez? Hori da, erabiltzen zen industriarako eta egunon, arratsaldeon. Egiten zuen bidea zen Arroiatik pasa eta Iruñaraino. Ogain pasatuko gara ere bai, Arroiatik, ez? Pentsatu nahi dut ere bai. Hori da, bai, bi tunel dauzkagu pasatzeko eta bueno, a ber, pixkat ilun daude. Bai, ez dugu argirik. Eta ez dut linterna hartu, ez? Pues mobilakin egin barko dugu igual. Bai, ikusten da, Ez dut uste deus ere argituko duenikan, baina bueno. Zerran barnun, Irunberrikoa zara, nor da Xabi? Zer da Xabi? Zer egiten du Xabik? Bueno, zenbat gauza egiten du Xabik? Ez da, pixka denetarik egiten dut, ez? Txikitatik hasi nintzen kirola egiten, eta denetarik egin dut. Egia esan da, ezagutzen nauen jendea, gehien baten ezagutzen nau mendilasterketen munduagatik. Baina, bueno, bai egiten du txirrindula, eskia, eskalada, pixka denetarik. Tokatzen dana. Zuk erran duzun bezala, ezaguna, nahiko ezaguna zara, hemen Euskal Herri mailan nik zu ezagutzen nitzun, mendilasterketa munduan ere bai, baino sakonduko dugu gauzak gehiago, baino ez da bakarrik mendilasterketan, ez? Erran duzu ere bai, eskia, eskalada, gauza pila batetan, ez? Egiten duzula. Bai, azkenean hori da politena, ez? Kirolaren munduan denetarik probatzea eta gustatzen zaitzunarekin gelditu, ez? Hori da. Ni beti egin izan dut kirola eta hortaz bizi gara, ez gara bizi hortaz, ez? Baina ontan dihardugu. Hori galdetu behar nitzun, zeren printzipio zaudena ez da zure ofizioa, zure afizioa da, ez? Bertzerik ez? Bai, bakarrik afizioa. Ni badaukan nire lana, jende gehienak bezala, eta nire 8 ordua lan egite ditut, eta alduan denbora guztia erabiltzen dut, kirolean edo mendian ibiltzeko. Hori da. Nondik hasi zitzaizun zuri, batez ere igual, bizikleta, guazen pixko bat erratea, bizikleta betitikan egin duzu, praktikatu duzu, edo izan da zerbait beranduago hasi zinela egiten? Ez, txirrendulakin hasi nintzen 12 urtekin, Alebinetan. Bale. Ermitagaina txirrendulari taldean. Zuzen? Bai, zuzen. Bale. Eta hori bil nintzen, 8 urtez. Bueno, Alebina 8 urtez ez gutxiko, bai, Alebina, infantila, kadet eta juvenil, bai, 8 urte. Eta gero afizionatu mailan. Osea, ibili zinen, ja, erraten aldugu, konpetitzen, ez? Bai, konpetitzen, bai, txikitatik, gehien hasieran hori eskolatan, eta gero ja amateur mailan, baina hori badakigu dena. Bale. Kriston maila dagoela eta oso zaila dela. Suposatzen duen esfortzua, entrenamendua, eta ez? Eta, klaro, gero, orduan, mendilasterketak, ez zeuden hainen gaur egun dauden, ez, boom horretan, ez? Lehen apuntatu zintezkeen iaia egunean bertan, ez? Jaten zinen lasterketetara, hau egin nahi dut, eta joan apuntatu eta parte hartu. Gaur egun ibili bazara, segundetase lasterketa, 6 hilabete lehenago apuntatzen pixka bat erokeria da. Eta, bueno, gero ja... Hemen ezkerreta. Hemen ezkerretara, bale. Bai. A ber. Egia da, hasiera, nahiko eramangarria eta interesgarria ere bai, lasaia, biztak ere bai polita, guain ikusten dugu zuek ez duzu ikusiko, baino hor dago Arroian. Ni beti karreteratik ikusi dut, baino inoiz ere ez naiz bertatik pasa. Bai, lekua oso turistikoa da, jende pila etortzen da ona, asteburu pasa ez, hemen ezin da lo egin, baina bai Irunberrin dagoela... Hori galdetu behar nitzun, Irunberrikoa izan da, turismoaren aldetikan, zer rango zenuke zein den turismo nagusiena edo hemen aurkitzen alduzuena hemen Irunberrin? Turismo gehiena etortzen da, orain guk egiten ari garen moduan Arroia ikustera, ez? Azkenean
putre pila daude, sai arrea. Eta oso leku, reserva naturala da, oso leku polita. Bai Irunberriko arroia eta baita Arbaiuneko arroia. Bale. Eta jende pila etortzen da. Hemen ikusten dut, aparkaleku bat dagoela, autokarabanakena eta hori, baina onartua dago lo egitea hemen. Ez, hementxe parkinan ez. Parkinan ezin da egin. Jendeak lo egiten du, baina ze hemen Irunberrin ez daude municipalak, ez dizu inori izuna jarriko, baina ezin da lo egin hemen. Bale. Normalean herrian badago parkin bat autokarabanak lo egiteko. Badago, aukera dago. Aukera parkin txiki bat. Bueno, pues hortxe gelditzen da, nahi balin baduzue, badakizue. Gustatzen balma zaizue hemengo ibilbide hau egiten ari garena, pues hola bisitatzen duzue Irunberri, Pirineoetan bertan dago kasi ere bai, hor hurbil daukagura Nafarroako Pirineoak eta dena, eta gero pues hemen, Xabik errandun bezala, hemen arroiak eta Arbaiun ere bai errandu zuen. Gainera ibilbide guztiz laua, azkenean nola trenamendik pasatzen zen, trenbideak beti gehienez eguneko bi aramaten dute, 2%, eta oso erresa da hemen ibiltzea txirrindulakin eta baita oinez. Hori ere, ikusten ari gara hemen Nafarroan, adibidez Bidasoan ere bai daukagu, Bidasoako bide berdea. Hemen arteri barko dugu argia edo ikusten? Ez, hontan ikusten da. Bale, más o menos, ez? Grabatu gutxi, baina... Pues erran bezala, Bidasoako bide berdea, hor justo nire herrian, beran, hor ere bai, pasatzen die tunelak eta bere garaian ere, tren bat pasatzen zen bertatik, eta gero bihurtu da bide berdea, eta orain lotzen dute, Gipuzkoa Nafarroakin lotzen du, eta gero ere bai Eurobeloa eta guain bai ez dut ikusten deus, Ez, baina dana zuzen. Bale, ez dut nahi zurekin txokatu ez dara. Ez, lasai, manten duko du distantzia. Orain ja, hobekigo. Bai. Orain ja, hobekigo. Bai, tunela zuzena da, urrengoa egiten du pixkat kurba eskerra alde. Urrengoa ningo duguna da gelditu, eta mugikorrateriko dugu, eta ikusiko dugu, aterako dugu argia, eta hori. Baina ikusten da, ez dakizuek antzematen duzuen hor kamaratik, baina egia da, hemen behin barrenetik sartzen zarenean eta bertan zaudenean ikusgarria dela, ez? Eta polita, eta familiakin egiteko ere prestatua, eta zuk erran duzuna, ez? Hemen gehien dagoen turismoa, hau izango da, ez? Familiarra, eta... Bai, azkenean arroia pasada bada, ez? Ni Irunberrira, izatez ez naiz Irunberrikoa, Barainengokoa naiz, baina Irunberrin 18 urte daramatzat ja. Bale. Eta gauzetako bat ekarri ninduna Irunberrira, mendiaz aparte da arroia, ez? Azkenean lekua ikaragarria da, ikaragarri polita. Lasaia ere, bai, igual udaran ez hainbertze, igual udaran, ez, turismoakin eta... Udaran igotzen da, hori, turismo maia, biztanle kopurua herrian, iaia bikoiztu egiten da. Ze, badago jende asko, ez dira herrian bizi, herri guztitan bezala ez, eta Iruñatik gertu egonda, jende pila etortzen da, uda pasa, 15 aldiak etortzen dira, eta betetzen da herria gero aparkatzeko ere zaila, ez? Zailak izaten da, bai. Bueno, bentsat honek ere bai, igual, bertako ekonomia pixkat ere bultzatzen du, bertako dendak eta horrelako komertzioak, ez? Baina Irunberrin pixkat denetarik dago, ez da hain txikia herria, ez dago erosketa egiteko, dago denetarik. Orduan, egoten da hori, udan atope. Eta hemen, ez dakit egia den edo entzun dut, baina hemen proiekturik badago zerbait ere bide berdearekin edo loturaren bat egiteko horrelako zerbait? Bueno, hain egiten ari dutena da, aprobatu zuten hain dela ja urte desente Eurobelo lehen komentatu duzu bia berdea. Eta orain hori egiten ari dituzte obrak, elkartzeko bai Plazaolako bia berdearekin eta hortik Andoainetik, Irunera eta hortik ja Frantzia alderuntz elkartu bia Eurobelo bia berde hori. Pues hori proiektu polita da, ez? Bizikletan turismoa eta ibiltzen direnak, horrela ezagutzeko aukera diferentea da eta... Gainera gaur egun hori augean dagoen garabel, txirrendula modu hori, eta bia berde hauek horretarako perfektua dira. Bira ze polita, ez dakit antzematen den kamaratik mugitzen da pila bat hori egia da, eta hemen ari naiz eskuakin kontzen, ez da erresa, baina behintzat saiatzen ari naiz zerbait ere hemen egiten hau mugitu da ere bai. Igual ingo duguna da, hemen arazo teknikoak edo mekanikoak beti daude, así que
eman momentu bat eta kolokatu behar dugu hau pixkatu Bai. zuek ikusteko hobetiko, bale? A ber, hemen moldatu dugu ja pixko bat kamaran asuntuan naiz eta ez dakit antzematen duzuen, baina hemen zelaia dago denbora gutxin horrela eta behar dut kontu kamara eskuktan eta pixka batzuek ere bai ikusteko hori. Bueno, solastu dugu Irunberriko turismoa, solastu dugu zuk ere bai, pues azkenean hasi zinela biziketan konpetitzen, baina gero mendilasterketan ere, guain solastuko dugu ero, guain ikusten dut tunela hasiko dugula, hasi hor hartuko dugu lasai, bat bestearen atzean jarriko gara, Bai. eta gero ja jarraituko dugu pixko bat zure gauzei buruz hitz egiten, hasi nik ere bai ateriko dut mobila, zuek ez duzu deus ikusiko, baina joango gara poiki mobilakin, nik aterako dut ere bai, ez dugu ekarri frontala eta deus. Hasi que... Ba, ikusiko da, A ber, ikusten duzu hemen. Segun eta hasiera pixkot ikusten da, ber. Segun eta ze ordutan pasatzen duzun tunela. Bai. Eta hemen inoiz ez dute jarri argirik eta deus, ez? Ez. Eta ez dago aurre ikusia jarriko, ez da behar. Osea, ez da eskatu jartzeko argia. Ez, gainean tuneletan egoten dira normalen saguzarrak. Bai. Eta nik uste hori ingurugiro zerbitzuak ez dula nahi tunela argitzea. Bai, ongi duitzen zaitere bai. Baina, bueno, ez dago arazorik ez dia oso luzea. Jazta. Hor ikusten da ja salida. Segun eta ze ordutan pasatzen zaren, non dagoen eguzkia, ba ikusten da gehiago gutxigo. Baina, bueno, egin da. Listo. Bueno, a ber, kenduko dugu argia, sartuko dugu argia hemen, karteltxo bat ikusten dugu hor, kamera kongi jarri. Listo, pues. A ber, holaxe, antzinago. Bueno, Xabi, eta mendilasterketa potenteak egin dituzuzuk, ez? Bai, bueno, 20 urte daramatzat mendilasterketen munduan, ez? Ta hori 2004ean hasi nintzen. Ba, egon nintzen pare bat urtez kirola egin gabe, txirrendula utzi nuenean, eta nola mendia gustatzen zitzaidan tala, ba, hasi nintzen hori probatzen. Eta hor egon naiz, bueno, eta horrentxe jarretzen dut oraindikan. Baina ja pixka lasaiago. Bai, ez? Bai, konpetitzen ere, baina hori, azkenean lesioak etortzen dira, ari gara ja... Urtea pasatzen dire ere, bai. Aurten 54, badira urteak, eta... Bai. Eta gorputzak kexatu egiten da, eta... ez da kirol bat ez dare, ba, igual txirrindula beti erranda, ba, ez dela impactoko kirol bat, baina adibidez mendilasterketa nahiko sufritua da ere, bai. Aurten nabil orain pixkat forman jartzen, eta kosta zait pila bat jartzea, puntu hartzea. Ze usten badutzu pare bat hilabete, berazten bueltatzen zara korrik eitera, eta mina leku guztitatik. Eta adibidez lasterketa hola esanguratsu bat, badakit zegama bat egin duzu hori seguro. Bai, zegama egin ditut 8 aldiz. 8 zegama. Aurten egingo dut 9. Eta nik uste ja azkena gainera izango dela. Bueno, a ber, denbora mantentzen badut, ba, igual beste urte batez egingo dut, baina saia ba. Zuek ez dakit kostiente zareten, baina hemen dago nire onduan krak bat, Eta ze adibidez bertze lasterketaren bat, Espainiako txapelketatan eta hola ibili zara. Espainiako txapelketetan, bai. Euskal selekzioan ibili zara ere, bai. Euskal selekzioan ere. Eta da garrantzitsuenak, ba, orain dela 2 urte egin ditula Anetoko Gran Traia, diala. Bai. 105 kilometro. Benazke partean, bai. Maten zaio buelta Anetori eta Posetzeri. Hori lasterketa oso teknikoa izango da. Bai, oso teknikoa. 100 kilometro, baina joaten zara hori irabazten duenak 17 ordu inguru. Eta gero kanfrank ere egin urte berean egin dituen biak eta gaina biak irabazi. Así que... Irabazi zen dituen biak? Bai, biak irabazi bai. Ostras! Hori izan da nik uste nire garaipenikoa politenak ez. Bai, gainera zu betitikan mendian, eskaladan erranduzun bezala eta hori dira, pues azkenean hori izango da zuretzako ere bai, zerbait ere... Bai, eta gaina olako lasterketa gehien bat izaten diala aventura bat, ez? Beti galdetzen dizu jendea, zein duzu nola ibiliko zaren, baina gero... Ez dakizu. Zu ez dakizu. Gertatzen batzaizu edo zer gauza... Azkenean hanbeste ordutan, edo sabela, edo erorketaren bat, edo zen gauza, gerta egitezken 1000 gauza orduan. Aventura izaten da, eta nik uste motibatzen garela horregatik, ez? Bai. Zaude irtero, baina ez dakizu zer gertatuko den,
urrengo 20 edo 30 ordutan. Egoten altzara prestatzen urte guztian zehar lasterketa bat, baina edo zer gauzagatikan igual egun horretan zure gorputzak ez dizu erantzuten, edo zerbait janariak ere, zerbait ere gaizki egin, eta azkenean horrek ere... Edo tontakeriren bat, gertatu izan zait lasterketa batean adar bat sartzea begian. Ja, baitare. Hola, adar bat ematea begian, eta pixkat moztea, eta erretiratu beharra. Bueno, pues, azkenean holakoak gertatzen dira, eta gero txoritxo batek errandit ere bai, zu orain etxe bertan kamararen aurrean zaude, baina uste dut kamararen atzean ere bai zerbait ere egin duzula, ezta? Bai, bilin nintzen pixkat zuen kompetentziakin. Bale, arazoak ederra, osea, orain etxe bertan makilla kamara kontzen duena hautsi egitzait eta gelditu nahi zen, Atera horrela. Así que geldituko gara, sartuko dugu. Pixko bat, eta gero segituko grabatzen, bale? Bueno, hemen segitzen du nik Xabikin izan jugu arazo mekanikoak hemen kamarakin. Teknikoak eta dena. Eta egongo naiz denbora guztian eskuakin kontzen por si acaso. Baina, bueno, ja gutxi geldituko zaigu, así que segituko dugu. Ari ginen solasten, erranduten bezala, guantxe bertan zaudela kamara antzina, baina egin duzula lana, ez? Kamara atzean ere bai egontzara lanean. Bai, gailurrak egin ibili nintzen ETV baterako. Bai, grabatzen, orain dela ja urte batzuk, baina oso gustura ibili nintzen, hori, bi edizio egin zirela. Hor, Gailurra Extreme ETVek sortu zuen programa bat da, mendilasterkari, bueno, mendilasterkari ez zehazki mendilasterkariak, baina mendilasterketa programa bat, non etapa diferenteak egiten zituzten, eta hor egoten ziren kamara lanetan, eta pues Xabik egin zuen kamara lana, zeren, klaro, nahiko gogorra baldin bada Pirineotan 30 kilometroko etapa bat egitea, pues imaginatu kamara bat eskutan grabaketa bat egiten, ez? Gainera ibiltzen ginela lehenengo edizioan gehien baten, ibiltzen ginen artxai txakurra bezala aurrera atzera grabatzen, eta azkenean atera bartzien 30 kilometro, ateratzen ziren 35 edo gehiago. Eta horrek suposatzen duna egotea pendiente kamara baten pertsonaia grabatzen, eta azkenean zure gorputza arriskuan jartzen, zeren ez zaude pendiente terrenoan eta deus. Hori da, azkenean gero bihurrituak eta sustoak, eta askotan gertatzen zitzaiguna zen, hori, igual pentsatzen zuena, ez dakit ondo grabatzen nahi zen. Hori da. Edo irudia balioko duten. Preokupatzen zara gehiago bertzeengan zuregan baino, ez? Azkenean arriskuan jartzen duzu zure burua. Eta gero lehenengo edizioa gutxigo, baina bigarren edizioan elur pila zegoen mendian, eta komeriak pasa genitu bai grabatzeko. Seguro. Eta baita etapak amaitzeko, ez? Seguro baietz. Lainoakin, ibon pila mendian, izan zen nahiko gogorra bai. Bueno, pues hor ikuste duzu, izan dut gaur kriston sortea hemen Irunberritik Zangotzarako bidea egiten, Xabikin. Ikusi duzu, zenbat gauza egin ditun eta ze kiroltzale hemen badugu esi bat. Bai, hain pasa behar gara, hor eskinetik. bai, posten artetik, pasatzu horretik. Bale, pasatzen naiz ni. Hemen ikusten dugu Pirineotako autobidea. Hori, hain hemen eskubitara eta pasatuko gara azpitik. Eta badakit ere bai, orain dela urte bat edo bi ezakit seguro edo igual gehiago da, baina dokumental bat ere bai ateri duzu. Bai, grabatu genuen orain dela 3 urte eta 2 urte, ez? Bale. Eta 212 Mountains da niri buruzko dokumentala. Zuri buruzko, zure ibilbidea edo hola da, más o menos? Nola gaur hitz egin duguna dugun gauza bera, ez? Nola hasi nintzen, txikitatik, kirola, mendia, familia, lana, eta ere probestu genuen, egin genuela bidai bat elkartzen balaituz eta pika destatz, Irumilako guztiak elkartzea, eta egin genuen grabelakin, txirrendulakin, eta korrika mendian eta eskalatzen, eta autosufizientzian eginda. Ostras, eta zenbat denbora zardatu zenuten hori dena dokumentala hori... Hau da, zuk hori betitikan izan duzu burutan edo nola etorri zitzaizun zuri idea hori egiteko? Hori, okurritu zitzaigun grabatzeaz, badaukat lagun bat, Luis Arrieta dela zuzendaria, berak egin du dokumentala. Eta oso fina da kamara egin, eta oso ondo egiten ditu gauzak. Eta berak esan zian, grabatu nahi zuela nerekin zehoz ere, baina bakarrik korrika egitea
ez dauka, ez du transmititzen ezer, ezin duzu pertsona bat grabatu mendian korrika eta jazta, ez? Ulertzen dut, bai. Orduan, egin genuen izan zen lasterketa igual interesgarriena grabatu, bai Zegama, bai Irati, eta adibidez, lehen esan dizudan bi lasterketa horiek, irabazi nituenak horiek izan dituen grabatu, ze justo ez zegoen bera, eta horrekin eta bidaiarekin egin zuen berak daukan eskuarekin buelta eman, eta oso mezu polita bidaltzen du nire bizitzari buruz, eta nola azkenean da nola bizi garen, ez? Kirolaren inguruan nola bizi daitekeen pertsona. Hori da, ze azken finean ez da zure ogibidea, baizik eta zure afizio bat da, eta nola uztartzen alden bizitza pertsonala afizio batekin, ez? Orduan suposatzen duena. Ez dala bakarrik kirola, dala bizitzeko modu bat, ez? Ze suposatzen dut ere, familia baduzu ere bai. Bai, baduzka. Hori ere bai, azkenean baldintzatzen du gauza batzuk egiteko eta ez, orduan. Bai, baduzkat bi seme alaba eta emaztean uski. Ostras, eta dokumentala, guain ondik da, eskuin edo ezke? Bai, eskuin. Vale. Dokumentala badago oraindik nonbait ikusgai edo oraindik ez? Dokumentala oraindik jartzen ari gara, ze jarri nun pasaden urte guztian zehar, eta aurten ja pentsatzen genuen ja edo Vimeo edo YouTubera igo eta... Zuzen? Bai, zuzen. Eta doain jarri eta horrela ikusi dezake donok. Baina aurten oraindik jarriko dugu pare bat aldiz gehiago. Eta gero ikusiko dugu bukaeran eskatuko diogu Xabiri bere sare sozialak edo bere web orrialdea baldin badu atento egoteko noin jarriko duen bere dokumentala. Ni joango naiz hemendik, ikusteko zuek, eta bertzela, espetu urte pare bat edo urte bat edo, eta hor ikusiko duzue interneten. Elizondon egon nintzen dokumentala jartzen? Elizondon, mira. Bueno, eta beran ere bai. Bai, Nafarroan herri desentetan jarri du, bai. Bueno, osea, eta guain erran bezala, horiek azkeni erran duzu, eramiki duzula, 20 urte edo horrela, ez? Bai, 20 urte korrikan, bai. Eta, azkenean denak bezala, bizitza aldatzen zaigu, aldatzen joaten dire, lehentasunak gaude, eta, erabaki duzu pixka bat, martxa bat jeistea, ez? Bai, pixka bat, ze lehen nik egiten nuen kirol gehiena eta kompetizio gehiena, eta bain, seme alabak hasi dira kompetitzen ere, eta horrein tokatzen zaie beraiei, eta ni gidari lan postu hartuko. Seme alabak entrenatzaile hon bat izango dute? Bai, alaba eskalada egiten du, eta semea txirrendularia. Bira. Así que bain gaude herri batetik bestera. Claro, seguro baietz. Bueno, hori da... Hemendik eskubira. Hemen eskuin. Vale, oraintxe bertan non gaude? Oraintxe gaude Ledeako herria zeharkatzen. Hemendik zuzen. Hemendik zuzen. Bueno, antzeman balin baduzue ibilbidea dena zelaia da. 2 tunel pasatu ditugu. Erraten alda, oso erosoa eta familiakin egiteko aukera ona da, así que iruditzen zait udara begira batez ere temperaturagatik eta eguraldiagatik gomendagarria dela udan etortzea eta familiakin egiteko bai bizikletakin eta oinez aukera agitz ona dela. Eta nik uste dut, hori, gaurko etapa ikusi duzue, Irunberrin hasi gara, nik uste dut Irunberrin izatea genuen xerparik hoberen harrapatu dugula, pixko bat esplikatzen bere bizitza, ze nik banekien berak bazeukala zer non kontatu, eta zuek ikusi duzue, hori, zenbat gauza egiten ditun. Bertzerik gabe, nik segituko dut hemen Xabikin pixko bat gehiago biziketan ibiltzen, hemen ikusi duzue gaurko etapa zer moduzkoa izan den, hor gelditu da, ikusi duzue, ze polita arroiak eta hori, hasi guk deialdia egiten dugu, ez, etortzeko, bisitariak onat etortzeko, eta pixkat ezagutzeko hemen Nafarroako txorgo polita hauek ere bai. Eta Xabi zuri eskerrik asko, nerekin elkartzeagatik, eta egiarran pertsonaki gogoak nitun ere bai zu ezagutzeko, zeren bai nik jarraitzen nitzun mendilasterketa munduan eta horrela, badakit beran ere bai etorri zarela lasterketa parte hartzera, berako maratoi erdira. Eta hortxe, hemen utziko dugu gaurko etapa,
espero dut gustatu izana etapa, eta erran bezala, etortzen altzarete lasai herrin, eta ikusten baduzu Xabi, pues eskatu trago bat ateitzeko, eta jazta. Así que, venga, eskerrik asko, Eskerrik asko zuei. Gero arte, Aio. aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.